Ekoizpen eta kontsumo arduratsua. Gaur egun daramagon bizimodu kontsumista produktu informatikoen aldetik eutsiezina da. Bideo honen bidez egoera larri hau ikusarazi nahi dizuegu. Horretarako bildu ditugun hainbat datu ikusiko ditugu. Adibidez, Espainian populazioaren 2/5 urtean behin baino gehiagotan aldatzen dute segapotoz. Gainera, 20 milioi segapoto botatzen dira urtero Saramara. Horretik datu larriak dira, baina okerragoak izan daitezke poluzio eta osasunaren ikuspuntutik. Ikus daitekenez, datu hauek oso larriak dira, eta momentuan ikustezinak diruditen arren, etorkizunean kalte larriak eragingo dituzte. Jada, herrialde txiroetan gure berekoikeria aurki daiteke. Datu hauek hausnarketa eginerazi beharko ligukete. Azken finean, berotegi efektuko gasin isuriak berdinduta geratzeko, zure ordenagailua 33 eta 89 urtean erabili beharko zenuke, aldatu aurretik.